Abaino, lehenengo ikurria neu bere dira. Da gaztienetxoan, abaino nesoa mogitzen idioz. Da gaztienetxoan. Da guiadi batek, urriko egurien, eta Montoneroan movimentoa dela hostia. Nun ipini guan? Dana, gaztedun, tontorri. Dana zuen guarda zegoen dana la hostia. Hortuen ez jabilean, hortuak, aitaz, baba batzen, hartuen, baba batzen. Eta etorriatan, zeun bat, zeuna, zuen gerran ibilikoa, da preso hori guen, da zuen pagaten, pagaten aitea. Da zuen nien, hortuen da onduen zekan, ez da hortutxoa, bera Luzio, abe Luzio da. Da, torriatan da, Iñaki, ikurrike, zer? Ikurrike bizkuela, gaztelu tontorrien. Lehenandi barkatuzkoan, iazola espeiako banderia da. Goizien tontorrien egin ikurrike bizkuela. Jodas, bai, bale gara. Apaixoan neurio posizio. Jo, eitzen egin luzio. Bakarrik? Bakarrik ipini guan? Beste bataz. Horrean edotak polilloza. Orduan ez zuen movimentu egoten, hemen ez betzaba. Oie zuen berrota marruta, ogile ba. Baina hori nioko Franco hil orduko, zen biok hori? Franco hil orduko? Hoxe, Franco hil orduko zuen hori. Hori Franco hil orduko zuen. Orduan, apliko guztuan zumadini, apliko guztuan zen, pena de muerte da hostia, bueno, dago ikurri egin piten, da gaztedorra horri bota eta kalien etxeduz. Zurtu zuen, hori behar. Baina gabaz ipiniko zenuen? Hoxeko bide,